Urko naturzalea. Urko hirian bizi zen. Goizero-goizero, eskolarako bidean, mendian zebilela amets egiten zuen. Kale argiak ikusten zituenean, habiaz betetako zuhaitzak zirela imajinatzen zuen. Semaforoen ordez, berriz, harkaitzak ikusten zituen, eta harkaitzetan mota askotako zomorroak. Espaloian zehar zebilela, mendi bidexketatik zebilela amets egiten zuen Urkok. Eta kaleren bat zeharkatzen zuenean berriz, ur gardeneko ibai zabal eta emaritsua zeharkatzen ari zela imajinatzen zuen. Ikasgelan ez zegoen animaliei eta landareei buruz Urkok beste zekienik. Zumarrak eta makalak bereizten zekien, eta baita ardien eta mandoen oinatzak nolakoak ziren ere. Izan ere, Urkok natura maite zuen.